Hitz egiten nahiko nuke pixka bat zure gaixotasunen evoluzioa, medikutan izan duzun evoluzioa, egiten dituzun probak, konta eguzu pixka bat, mesedez. Bai, bueno, hori izan da nahiko prozesu gogorra ere bai, nire sintomekin duela 2 urte eta erdi, medikuntza konbentzionalera joan itzanean, ez da, osakidetzara, eta baita gero maila pribatuan ere bai, ba, ez nuen erantzun egokirik euki, ez da, ni enitzan bat ondo sentitzen, sintoma asko nauzkan, gaixorik sentitzen nintzen, eta, bueno, medikuntza konbentzionalaren arabera, ba, ez neukan ezer, ezta? Ezer organikorik, ezta? Euren proben arabera ez neukan ezer. Eta horrekin nion ez da beste bide bati. Gaur egun, eta animatzen dut, ez da, hau entzundakoa norbait, ez da, sintomekin baldin badau, ez ba ondo sentitzen, edo esan dut, arreta jartzera prozesu horri eta nolabait ere ez kuestionatzera prozesu hori. Ez da, batzutan medikuntzak nahiz eta ez balidatu hori, norberak balidatu behar duen prozesu bat da. Zientziak eta medikuntzak nahiz eta ez euki gaitasunik hori neurtzeko, ez du esan nahi zuk ez daukasunik ezer, ezta? Eta nik uste dugu prozesu hau importantea dela. Eta gainera, animatzen dut jendia, badagoela beste medikuntza bat. Ez da, medikuntza, deitzen zaio medikuntza biologikoa, medikuntza integratiboa, inkluso gaur egun erabiltzen da kontzeptua dela presisioko medikuntza. Hauek medikuak dira, mediku karrera berdinen dutenak, baina gero, bestelako teknika eta estrategia batzuk integratu dituztenak euren lanean, ezta? Eta nik suerte auki dut bizpahiru mediku horrelakoak topatzeak eta proba objektiboekin azaldu zidaten zer gertatzen ari zitzaidan organismoan, ezta? Hor sartzen dira probak. Bueno, odol analisi probak ere bai. Odol analisi proba batzuk agian kontrol rutinarioetan egiten ez direnak egiten badira, agian agertu daitezke alterazio batzuk, ezta? Eta nire kasuan hola zan. Eh, Dudari gabe, aparatu digestiboan, ez da, aparatu digestiboan egon daitezke arazoak eh, eh, ez direnak organikoak, hau da, medikuntza konbentzionalak organikoa behitzen diona da, hau da, zure aparato bat sartzen dizu edo ahotik edo ipurditik ikusteko zure aparato digestiboa zela dagoen. Eta ez badute estrukturalki arazorik topatzen hor, hau da, ez badago tumorerik edo ez badago perforaziorik edo bestelakorik, esaten dute digestio aparatua ondo dagoela. Baina hori gaur egun badakigu ez dela horla. Digestio aparatuan funtzionatu behar dutenak bakteriak dira, mikrobiota da. Eta gaur egun badakigu badaude hori neurtzeko probak, ezta? Nik adibidez hor izugarrizko arazoa neukan. Nire mikrobiota era bat erreta zegoen, ezta? Era bat kaltetuta zegoen. Eta mikrobiotari gabe ez da posible osasuntsu egoterik. Eta hori bezala, beste proba batzuk, ezta? Izan daitezke, ba, toxikoen probak, hau da, zure gorputzean ze toxiko ari zenan akumulatzen, ez da? Gaur egun, daukagun bizimoduarekin eta bizigeran ambiente honetan, denok ari gara norbait toxikoak akumulatzen. Neurri batean edo bestean. Gero, zure gorputzak daukan gaitasuna desintoxikatzeko, hau da, elementuak kanporatzeko, zu daramasun bizitza estiloak, eta beste hainbat elementuk eragiten dute toxiko horiek, horien aurrean manejo bat egitea, edo benetan arazoak eukitzea, ez da toxiko horiekin. Nik naukan bezala eta daukan bezala, ezta? Eta hori bezala, beste analitika batzuk, ezta, odol analisi batzuk, virus edo bakterien infekzioak ikusteko, ezta? Eta nire kasuan, positibo eman nuen Lyme eta Epstein-Barr, hau dira, da bakteria bat eta virus bat, oso gogorrak direna gainera, eh? Eta normalean, medikuntza konbentzionaleko probetan ez dira aztertzen, ez dira ikusten, ezta? Baina posible da, eta gaur egun badago, eta asko zabaltzen ari da medikuntza, presiziozko medikuntza hau.
Hau entzunda eta bakit, osasunean egindako inbertsioa benetan handia izango zela. Bai, izugarri izan da. Eta hori izan da ba, beste puntu, estres puntu handi bat. Ez da, batetik, ba, imaginatu, ezin lan egin lehen bezala, diru iturriak murritzagoak, bestetik gastuak izugarriak, ez da, ze medikuntza honek, ba, medikuntza pribatua da, eta medikuntza oso garesti bada. Honek eraman hau ere pentsatzera eta refleksionatzera, eta horrela iruditzen zait, em, hurrengo urteetan osasuna eukitzeko, eta luz eta zabal bizitzeko, eta batez ere kalitateakin, energiakin bizitzeko, seguramente interbentzio batzuk beharko ditugu. Eta hori ez dut nik esaten, hori ere liburuetan eta literaturan dago. Eta interbentzio horiek baina ez daude medikuntza konbentzionalean. Mm? Eta horiek dirua balio dute. Eta nik, bueno, ba, gaur egun bari naiz ikusten, bai, ez da gure seme alabek osasuntsu bizitzeko, seguramente interbentzio batzuk beharko dituzte. Mhm. Eta horiek dirua beharko dute, ez? Eta horre inbertsio handienetako bat izan da etxean bertan, ezta? Hau da ere oso kuriosoa da gustatuko ditzake kontatzea, ze medikuntza ulertu izan dugu beti, ezta? Ba, bueno, ba, gorputzean zerbait gertatzen zaizu eta medikamentu bat ematen da gorputzeko hori konpontzeko, ezta? Baina nire tratamentuaren elementu importanteenetakoa izan da nire ambientea. Hau da, nik arnasten duten airea, nik jate dituten elikagaiak, azalean jartzen duten produktuak, vale? E, Eraten duten ura, vale? Eta orduan, inbertsio handi bat joan da etxean, ez da etxeko ba, giroa hobetzera. Eta oso oso importantea da, prebentzio mailan ja edozein osasun arazotan oso elementu importantea da. Si imaginatu, ez da etxean, aire kalitate txarra arnasten ari bazera, etengabe, edo zure logelan, aire kalitate txarra arnasten ari bazera, etengabe, horrek lehenago berandu hau efektu okiko du. Edo lehen zan duguna, ez da kanpo elektromagnetikoak. Ez badugu hori elementu horiek kontrolatzen, edo kimikoak, ba, horiek badakigu eragina daukatela osasunean. Dezakegu medikuntza konbentzionala sintomara, ez? Sintoma hori konpontzea dijoala, aztertu beharrean, non datorren. Gauzak. Bai, nik, a ber, ez daukate zer medikuntza konbentzionalakin, eta uste dut gainera, ba, medikuntzak, bueno, izugarri gauza asko ematen dizkigula, eta arazo asko konpontzen dituela, ez da, gaur egun, ez da, zu imaginatu, claro, e, belaun bat apurtzen dozu, edo, ez da, ba istripu batetan, ez da, fraktura daukazu, eta, bueno, medikuntza konbentzionalak dauzka izugarrizko herramientak, ba, hori konpontzeko, eta hori bezala, ba, prozesu agudoak esaten zaienak, ez da, infekzio bat baldin badaukazu antibiotikon bitartez, edo gaur egun ebakuntza bitartez ba konpontzen diren gauza asko. Baina badakigu gaur egun dauzkagun osasun arazo modernoak deitzen zaila gainera zibilizazioko osasun arazoak deitzen zaila ja. Zergatik, zibilizazio modernoan sortu diren osasun arazoak dira. Zibilizazio tradizionaletan gure arbasoetan ez zeuden gaixotasunak dira. Osasun arazo horiek osasun arazo kronikoak ere egiten zaienak. Nire osasun arazoa kronikoa da, ez da beti zaindu behar, naiz badaukat beti nolabaiteko erantzun sintomatologiko bat. Em, Hoiek konpontzeko badakigu medikuntza konbentzionala ez da lain eraginkorra. Ze dauka zer ikusia daramagun bizita estiloarekin, dauka zer ikusia bizi garen testu inguruarekin, gure inguruarekin. Zibilizazioko arazoek daukate zer ikusia horrekin. Beraz, beste maila batean interbentzioak egin behar dira. Eta hori da gaur egun indikan asko kostatzen ari dena. Baina, bueno, zabaltzen ari dena, lehen esan dugu, ezta, elikadura, medikuntzako adar bat izan beharko luke, ariketa fisikoa, jardura fisikoa, ez da medikuntzako adar bat izan beharko luke, loa, baina baita ere, deitze zaiona medicina ambiental. De hecho, gainera, disiplina bat da, ez da medikuntza ambiental, hau da, zu bizitzaren herriak, inguruak,
zer eragin dauka gure osasunean eta ongizatean. Eta badakigu eragina daukala. Mm? Latza da nahi zuri entzutea. Badakit asko pasau zula, me ikusti dut asko ikasten ari zarela, e, nola eraman duzu dena mentalki? Ze lanketa, zer ohitura, zer egiten duzu, konta eguzu pixka, mesedez. Bai. Bueno, seguramente prozesuan elementurik gogorrena izan da, ezta? Eta gainera esango dizu gehiago, ze energia gutxi ukitze horrek, eta nire gaitzak ere bai, badauka sintomatologia emozional bat ere bai, eta psikologiko bat. Eta prozesu hori izaten ari da seguramente gogorrena, ezta? Nik uste dut suerte aukidot, ba nera man ja urte batzuk lanketa horretan, lanketa personal horretan, eta, bueno, nire kirol ibilbidean egin nuen ja lanketa hori, ze behar izan nuen, ez da momentu gogor asko pasatuen kirol ibilbidean ere bai, lesioagatik, errendimendu bajoagatik, eta bizinaban presio itzelagatik, ez da. Eta ordundikan lanketa personal hori ba egin dut, gero formazio bat eduki dut, psikologian eta espezializazio bat ere bai. Eta orduan, bueno, banekizkien eta baneuzkan hainbat erraminta hor, ezta? Eta nik uste dut hori klabe izaten ari dela ere rekuperazio prozesuan. Ez dut pentsatu nahi, ez da holako momentu ilun batetan, ba, holako erramintari gabe zer gerta daiteken, ezta? Eta lanketa, bueno, zuk ondo dakizun bezala, ezta? Buruak izugarrizko buelta mila ematen ditu, ezta? Eta lanketetako eguneroko sintomatologiaren ariketa importante bada distantzia hartze bat buruak ematen dituen buelta horiei. Osea, bitu, psikologian hau gaur egun badakigu, ezta? Adibidez, mina edo sintoma fisikoa jozu, ez dela bakarrikan soma, ezta? Gorputzean sentitzen duguna, mina, baizik eta mina da esperientzia orokor bat. Hau da, gorputzean sentitzen dutena soma, sensazio fisiko hori, baina badauka zer ikusia pentsamenduekin eta emozioekin. Mina prozesu guzti hori da. Sintoma prozesu guzti hori da. Sintoma ez da bakarrikan nik eduki dezaketen ondoez bat tripan. Baizik eta horrekin aktibatzen den ere mekanismo mental bat, kognitibo bat, pentsamendu bat, eta horrekin asoziatzen den emozio bat ere bai. Nire prozesu honetan eta prozesu askotan ere konturatu naiz bidirekzionalitate bat badagoela, ezta? Batzutan sintoma oso fisikoa da eta horrek sortzen du emozio bat, alderantziz ere bai, emozio batek sortu dezake sintoma bat ere bai. Osea, badago hor lako lotura bat, ezta? Orduan, Mhm. claro, elementu horiek abordatzea oso importantea da, izan da, ezta? Orduan, buruari distantzia bat hartzea, autorregulazio emozional bat, batez ere asko laguntzen dit e, teknika somatikoak esaten dianak, ezta? Hau da, gorputzean lan egiteak. Nik eukidot formakuntza bat, batez ere kognitibo-konduktuala, ez da goitik berako bat, hori izan zen nire karreran ikasi denuna, eta orain ari naiz deskubritzen beste mundu bat, hau da, beti gorako bat, ez da? Gorputzaren regulazio bat burua regulatzeko. Eta horrek asko funtzionatzen dit. Orduan hor teknika eta terapia ezberdinak daude, ezta? Baina meditazioa, ezta, zu gaur egun erabiltzen duzun estrategia, ezta hori oso lagungarri zait, baina adibidez arnasketa, ezta? Hortan ere bai, jantzita zaude, ezta? Arnasketaren regulazioa, ezta? Arnasketa nasala, diafragmatikoa, ezta? Frekuentzia ezberdinekin, horrek asko laguntzen dit. Ze sistema nerviosoa dago implikatuta prozesu guzti honetan, eta sistema nerviosoa lasai patxada zeukitzeak asko murrizte ditu sintomak. E, eta gero, prozesu honetan oso elementu importantia izan da zentzua, proposito bat.
Eta gero hori, bueno, nik banaikin, ez da, teorikoki banekien, ze hori askotan esplikatu izan nuen prozesua da, baina nik nok aplikatu behar izan duten, ez da. Zailtasunen aurrean, zuk proposito bat, zentzu bat baldin badaukazu, badakigu hori indar bat dala, zailtasunei aurre egiteko. Eta hori da egunero nire buruari gogoratzen diotena da, ezta? Zer proposito daukazu bizitza honetan, zein da zure zentzua, eta horrek ematen dizu nolabaiteko, bueno, hori da flotadore bat, ezta? Eta gero badaude beste elementu batzuk, adibidez, eskerrona, hau ere psikologian asko garatu da azken urteetan, eta ezagutzen duzu ere bai, ezta? Hau da, bueno, gure bizitzak momentu askotan badauka gauza txarrak, ezta? Eta gustatzen ez daizkigunak, baina fokoa jartze ere bai gauza honak, dauzkan gauza honak, eta nik neun prozesu guzti honetan ere bai eduki ditut gauza honak, badauzkat, egunero dauzkat momentu honak. Eta nolabait ere entrenatzea zure burua arreta hor jartzeko, ezta? Bai izaten ari da elementurik importantenetakoa. Mm? Interesgarri, bai. Ja, pixkate gorputza mugitu hasi diazu, bai. Nire matatean jarri naiz, eh? Bai, nik hori ere bestera batera bizi izan dut, ez bizitzari zentzu bat ematen diozunean, propositoa jartzen diozunean, edo zer dela etorri zaizula, ez? Aurre egiteko, bizitza aurrera emateko, errezago, Bai. ederra unai. Bai, hortan, Eta, esan dizuten, egunero gogoratu, ez? Eta badaukat, badibidez, ez, erabiltzen duten, bueno, egunero autorregistro bat erabiltzen duten, ezta? Eta hor, egunero idazten dut hori, ezta? Eh? Egunero idazten dut, ezta? Zein dan nire propositua, ezta? Osea, idatzita, ezta? Eta hor, presente egoteko egunero, ezta? Buruari gogoratzeko batez ere momentu zaio horietan. Ze momentu zaiei aurre egiteko, ba oso estrategia importantea da. bueno, nahi. Eta Ari aurrera naiz, begira, ari naiz biluzten era bat, eh? ba hori nahi nuen, eta espere dut gozatzen, egotea, ni Bai. gozatzen bai nabil. Bai, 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 ez daukate, bai, bai, bai. Nire eskertzen dizkizu galdera hauek, ze badaukat barruan gauza asko eta egia da, lehen esan diazu, baina jende askok ez dizu galdetzen hau, ez? Eta interesantea dago galdetzea bai. Naiz, portzen naiz. Galdetzen izun, eta orain zer, aurrera begira, Uf. Bueno, nik hau da etengabeko hobekuntza garapen bat da. Hori konturatu naiz, ez da, seguramente da nolabaiteko gaitz kroniko bat, esan dut, badaukat olako sensibilidade bat, nire gorputzak sortu duena. Zaila izango da hori egun batetik bestera kentzea, seguramente ez da hori helburua gainera, baizik eta da ikastea horrekin bizitzen. Eta bizitza kalitate bat, ahalik eta bizitza kalitate onena lortzen. Eta hor nabel, ez, etengabe, ikasten, maila praktikoan, bai edo bai, egunero, ze egunero manejatu behar ditut sintomak, esan ditut, gaur goiza ez da oso goizona izan, eta, bueno, egunero zaude nolabeteko sintoma batzuk manejatzen, E, eta gero, gustatzen zait beti ez da maila teorikora eramatea ere bai, ez da ulertzia zer gerta daitekeen, zer dagoen atzean, eta gero, batez ere, zergaitik ez beste pertsona batzuei hola laguntzeko, ez da horrelako egoera batean egon diteken beste pertsona batzuei laguntzeko. Eta hor, etengabe zaude galdetzen. Badago zerbait terapiarik, teknikarik egin dezakedana hobetzen jarraitzeko, eta beti dago zerbait, ez da egin naitekena. Adibidez orain ari naiz, beste terapia batekin hasi naiz, ja lengua astean hasi nintzen, eta egia esan da bastante prometedor, eh? Eta bueno, hori, seguramente galdera hori ez dut egiteari inoiz utziko, ezta? Eta bueno, neurtu behar dozu ere, zenbat denbora, zenbat inbertsio horretan, eh?
Baina nik uste lanketa importantiena dela, ba, zela ikasi bizitzen honekin, eta batez ere, ba, zela rekuperatu bizitza kalitate batez. En mezu bat, Azken mezu bat. Beitu, ba, ni asko ikasten ari naizan gauza bat, eta gomendatzen diot, ba, pixka mundu guztiari, ez? Eta batez ere, ba, kiroletik nator, bueno, kirola, goimeako kirola, seguramente reflejo bat da ere gizartearena, ez da? Eta askotan oso deskonektatuta bizi gara. Eta nik badakate sensazio hori bizitza, seguramente urte asko deskonektatuta bizi izanez gorputzetik, ez da? Da paradogikoa, ez da? Gorputzarekin lan egin dut, gorputza entrenatu dut, baina aldi berean nahiko deskonektatuta gorputzak ematen zituen seinale eta sintomei, ez da? Eta hori gaur egun asko ikusten dut kirolarietan, ez da? Helburua lortu nahi horretan, e, e, deskonektatzen gera, nolabait ere, pasatzen dira hainbat prozesukin. Eta niri seguramente urte askotan hori gertatu zait. Gorputza abisuak eman dizkiet seguramente duela urte asko, baina ez diet arreta jarri, ezta? Eta batez ere hori, ezta? Animatu, ba, konexio hori ez galtzera. Ze gorputza oso asko daki. Eta beti adierazten dizu. Gorputza esaten dutenean, gorputz buru, ez da bat, esaten dute elementu bat gera, nik gaur egun horrela ikusten dut, ez da? Eta horrek seinaleak ematen dizkizu etengabe. Hoiei konektatuta goteak, hoiei entzuteak. Eta hoiei kasu itxean nik uste dut oso inteligentea dela. unai, una. Ba, placer bat, besarka bat, Bai, eta beti zaten bezala, izan zoriontsu. hori da. Eskerrik asko zuri Josu, plazera nire izan da.